Zer erosi nahi duzu? Blusa bat. Ea ba, blusak... Hor daude. Begira, 115ko deskontua dute. Agian bi erosiko ditut. Sandra, 115 jartzen du, ez bi baten prezioan. Ados. Ze kolore? Ez nago ziur. Zein da zalantza? Kolore argia ala iluna. Niri iluna gustatzen zait. Ea ba... Hau? Polita da? Bai, ez da? Egon. Hau ere bai. Amane, bakarra erosi behar dut. Bai, orain aukeratu. Ai, berriz ere zalantza. Biak gustatzen zaizkizu? Bai, horixe. Nik nahiago dut hori. Bai? Bai, zalantzarik gabe, benetan esaten dizut. Zergatik? Beti esaten dizut. Zure begiekin primeran geratzen zaizu kolore hori. Ados nago zurekin.